zer. Ba, venga. Eta zenbat denbora egon behar gara horrela ezkutuan? Ba, ez dakit. Zer goxoa zuen janaria. Ba, gufo gara, bai. Ikusi dut, Lukas nahi informazioa zuen, puto manikoia gara. Esan ez, zirela. Ez dakit ikusi ditut. Jode, tío. Hori ez da posible. Hori ez da manikoia. Ez dakit, baite. Ba, ni hilegatik ez da manikoia ez. Bueno, mosotzen ditugu bere... Hori da. Ba, hola, tos manikoiak. Zein hori gara ekin. Orduan eta fikan jokituko nahi mariko jago eta aldean. Berarekin nago. Ba, ez gara ezkutatuko. Hori da.